Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Iruñeko Aldezarreko paretek hitz egin halko balute, Jarauta 79 txarangaren eta Mintxo Garaikoetxearen melodiak kantatuko lukete. Etxean jasotako ondare musikala berarekin beti eraman du, kontinenteen mugak gaindituz. Eta urtean zehar hainbat emanaldi badituen arren, Sanferminak dira bere uneri gogokoena, eta festalari askoren soinu banda ere bai. Euskal musika, jasa, roka, salsa, ekialdeko musika, ia denari ekiten dio Mintxok, konexio berezia sortuz bere jarraitzaileekin eta bere buruarekin ere bai. Minbizik urte horietan etxean gurasoak dantzariak ziren, kantazaleak, ama Iruñeko Orfeoieko solista, eta orduan etxean beti musika izan dugu, ez? Konpainian, musikaren konpainiaekin, izan gara. Euskal musika ere, oso presente, klasiko musika ere, oroitzen naiz aitak iparraldean erosten zitula igual diska debekatu batzuk, Michel Abergeri eta hoi entzuten genuen etxean, ez? Kantu horiek eta Benito Lertxundi, Mikel Lagua eta bai. Eta gero musika klasika ere ama orfeoikoa izan da, batzutan ama entzutera, solista gisa Gaiarre Antzokian Misa Solemnis edo Mesias de Mendelssohn, eta gero amaekin batera ere bazen Iruñan Sociedad Filarmonika edo eta antolatzen zituzten klasika musika kontzertuak eta hor ere kidea izan nintzen, iraundu zuen arte. Aitona aitaen aldetik hiri bestarra zen, euskalduna zen, baina amona Soraurengoa ez zuen ikasi euskara, ez? Eta orduan aita eta ama euskaldundu saiatu ziren, aita nahiko ongi ikasi zuen, ama gutxiago, amak 10 aurride izan zituen, eta orduan denborik etzen izan ongi ikasteko, ez? Baina beti euskaldun giroa etxean. Zoroitzen zenbat urtekin, konserbatorion hasi nintzen, 10 urtekin txistu klasetara. Joan nintzen Santiago Garaiekin, orduan ziren 3 urte ikasketak. Ondoren, 14 urtekin Iruña taldea sartu nintzen, dantza talde bat bada. Horiekin bidaiatzeko aukera izan nuen, Euskal Herrian zehar eta atzerrira ere. Adina horrekin izango ziren 15-16 urtekin kriston esperientzia zen, ez? Etxetik alde egitea eta horako tokietan ibiltzea, kriston esperientzia. Iruña taldean, oraindik jarraitzen dut. Iruña taldean ez hola fijoa edo ensaiatzera ez naiz joaten, baina behar dutenean txistulari bat behar dutenean edo bombardino bat hortxe nago. Konserbatoriora joan ziren txistulariak behar zituztela eta orduan irakaslekin segurazki izango zutela eta baietz esan nun, eta oso gizon erresa naiz. Eta nire lehengusu batekin, Edurnerekin, bio sartu ginen Iruña taldean. Nik uste dut beste txistulari batekin, taldeko txistulari batekin, sartu ginen jendea aurkeztu eta horra zitzen Iruña taldeko ibilbide luzea. Gurasoak dantzariak ziren, baina beti musika ere izan dugu ere sartua eta ez dakit dantzazalea izan naiz, eta dantza batzuk ikasten nituen, nik uste dut dantza taldeko txistularia izateko ezagutu behar dituzu dantzak eta pausoak eta aber ze komeni zaien dantzariei zer ritmo jotzea eta
Baina, bueno, dantzari hola, igual, aktuazionen baten ateatzen nintzen, edo zagia eramateko, edo gigantia eramateko, edo igual arrain dantza bat egiteko beste batekin, ez? Baina, hola, dantzari fijo ez. 16 urtekin udal txistulari taldean sartu nintzen. Nik uste dut izango zela azaroan edo abendu aldean, eta hor nabil ere, oraindik. Orduan udal txistulariekin ere, bueno, hemen bete beharrak baditugu, hemen igandetan dianak, azarotik hasita uztai arte, igandetan goizeko 9:00 diana badugu. Gero udaletxea lagundu prozesioetan, San Ferminetan uztaien 7 eta 14 oktaba ibilbide hortan. Privilegio de la Unión hori iraian 8 egiten dugu normalian, eta ohitura hori beranduago hasi zen, ez naiz horitzen urtean, baina hasieratik ez genuen egiten. Eta gero San Saturnino, patroiaren egunean erateatzen gara. Nik uste dut erraldoien inguruan eta prozesioa ikustera eta barraketara eta holako gauzak egiten genuela, ez? Baina, eta urtero, nik uste dut San Ferminetan urtero etortzen ginen esaten dut, udan zarautzera jaten ginen, uda pasatzera, baina San Ferminak sakratuak ziren, eta etortzen ginen honea. Igual beste laguntzeko hori sartua izan, eta horrekin hori ikasi nun. Mutua batean lan egiten nun, eta egin zidaten kontratu relebo bat, eta ja utzi dute lana, mutua hortan, eta orduan erizaina izaten jarritzen naiz, baina nire emazteak esaten du zu erizaina, baina gehiago musikariza.
Beti pentsatu dut zela lanbideko eskape batez, eta igual gustorago hartzen nuela horregatik musika. Gero beti esan dut niretzat musika bizia eta bizioa izan dela ez dakit musikari gabe bizi ez dakit. Orduan hori da pentsatzen dudana Bazen beste txaranga bat, Unika Peña inguruan Garrasi txaranga uste dut, eta hortik batzuk pentsatzen genuen zerbait ezberdina egitea, eta orduan horko lau musikariekin, nik uste dut, 3-4 musikariekin eta gero jende berriakin osatu genuen Jarauta 79 eta pentsatzen genuen errepertorio pixkat aldatzea, musika ezberdinak jotzea, eta hola sortu zen, Jarauta 79. Hasi ginen ensaiatzen, nik uste dut, ez dakit gotorlekuan olako sala batean, baina gero pasatu ginen lehen bazen, nik uste dut, Brontze Peñakoa Jarauta 79an, bazen hola toki bat, horren saiatu genuen pixka bat. Eta gero hortik pasatu ginen Jarauta 75, baina mantendu genuen izena, ez? Txarangarekin oso ongi pasatzen dugu, eta pasatu dugu, eta jarraitzen gara ongi pasatzen, ez? Batzutan pentsatzen dugu, oraingo txarangek asko musikari hobeak dira, ez? Baina, bueno, nik uste dut badugula gure fansekin konexio bat, eta bai, beti jarraitzen gaituzte, eta gu beraiekin oso gustora, eta nik uste dut konexioa dela. Berdin euskal musika, folklorikoa, euskal kantak, berdin jazz inguruko kanta batzuk, rocka, salsa, ekialdeko musika ere, hori, Bregovic eta jende horien doinu batzuk eta holako musika, Denetak pixkat, gure gustokoa. Hasieran zen, taldea zen Carlos Piñuela Isuzon, hor aritu ginen urte batzuk, eta gero Carlos Piñuela taldea utzi zuen, eta orduan bihurtu ginen Sonolasonean, hor trompeta jotzen nuen, eta kantari ere, Son Kubatarrekin ausartu ginen lagun batzuk eta gustokoa genuen. Hor kubatar musikaz maite mindurik son tradizionalekin eta hortaz hasi ginen, eta orduan Carlos Piñuela jotzen zuen, soka tresna bat horkoa. Eta gero perkusionak, trompeta, kontrabajoa, talde politia zen. Kanadan, behar zutela euskaldun talde bat, eta osatu genuen hemengo batzuk, iparraldeko batzuk ezin zutela joan, eta joan ginen Irunberriko gaiterua, gero Sakanako bibolin bat, beste akordionista, Sakanakoa ere laguntzarra, eta ni bombardinokin eta txirulakin eta txistuekin, eta egon ginen Trois Pistols, hor ondoan badago Ile de Basques, hor baienak arrantzara joten ziren, eta orduan euskaldunekin badute harremana. Eta hor ibili ginen. Gero Ego Amerikan, Argentinan, Nafar gobernukin joan ginen, Hortzadarko musikariekin ere joan ginen, ara. Iruña taldearekin ibili naiz Alemanian eta Austrian. Iparraldeko dantza talde batekin, Xelistagak, horiek miarritzekoak, horiekin Sizilian eta Polonian ibili nintzen ere, oseak mundua rekorritu dugu. Azken urte hauetan ere iparraldeko talde batekin ibili naiz, hola plazetan jotzen, Kiki Bordatxo taldearekin, eta orduan horiekin gehien bat iparraldean aritzen gara, plazetan hola edo zikiroak animatzen. Eta horiekin aukera izan nuen ere, Kalifornia joateko, euskal etxetara joateko. Gero aritu naiz ere kolaboratzaile
Euskal Barroka ensamblekin, txistua, silbote eta jotzen, horiekin ere mugitu gara Suizan, Belgikan eta Frantzia aldean, Espainia aldean ere, Madrilen, Gasteizen eta Azkaraten hemen. Hori Betelu ondoan ez, mendian kontzertu batean, oso polita. Oso esperientzia polita izan dare musika klasikakin eta folkloreekin hastea, niretzat aberasgarri izan da. Gero beste proiektu batzutan kolaboratu dudala, Joseba Tapiarekin grabatu zuen CD bat karlista gerrei buruz, eta hor ere eta tira eta tumba eta diska hortan Bombardinokin ere aritu nintzen, bai sartu zituen kobreak. Eta gero Thierry Bizkarekin manez eta kobreak proiektuan ere parte hartu nuen Bombardino eta trompeta jotzen eta besten, eta oso gauzak interesgarriak. Iturengo harremanak lotutzen du erizaintza eta musika ez, hor urte batez egon nintzen erizaina, horko jendearekin harremana eta lagununak egin, eta geroztik ez dut inauteri bat barkatu eta joan naiz trompetakin edo txistukin musika jotzera horiekin, hori Iturenerat, ez? Saiatzen dut urtero jotea. Gero lantzen ere orain dela 28 urte dei egin zidaten, ara joten zen txistulariak ezin zutela eta bera aukera banuen ara joateko, eta orduan bere jarautako beste atabalariarekin, Mintxo edo Mingui ere, horrekin daramatzagu hori 28 urteak lantzeko inauterian jotzen, eta oso esperientzia polita, igual Euskal Herritako inauteri ikurrak ez, eta hor aritzea da privilegio bat. Orain dela urte asko ere, Bombardino jotzen ere joaten naiz Luzaideko volantekin ere jotzera. Lehen esan dizut musika bizioa dela niretzat, eta orduan musikarekin oso ongi pasatzen dut. Batzutan pentsatzen dut, San Fermietan igual musika jo gabe okerrago pasatuko nuela, ez? Nafarroa Oinezekin nik uste dut Lizarrako Indurainek abestu zuen urte hortan egiten zuten kantua, baina singelen beste aldean bazen doinua musikala eta jarautarekin grabatu genuen, ez? Gero Tuteran ere aritu gara txarangarekin, eta gero txarangatik aparte, Ilunberriko Nafarroa Oinezen gonbidatu gintuzten abestera, hor plantxatzeko tabla baten gainean nola surf egiten, eta hor abestu nuen hor lagunonak, ni pentsatzen nuen, ni ez naiz famatu, deitu famatu bati, ez, zuk abestea nahi dugu, eta hor aritu nintzen ere. Eta gero korrikan hori, dei egin ziguten jarautakoei zirkorrika urte hortan, txaranga bat behar zutela doinua egiteko, eta hori Xabier Zabalak egindako kanta hortan, oso ongi. Pasatu benun, eta grabatzea, beti nervioak grabatzerakoan. Heldu dira! Akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Izan egin batzuk eta bat, nik denok bat eta batzuk gara.
oso bereziak izaten dira hemen San Lorenzo kalean egiten ditugu San Lorentzoko festetan, jarauta txarangarekin saioak ez, berezik dira, oso giro polita egoten da. Urte batzutan mozorrutirik ere atea ginen, urte batez emakumez jantziak denak, nik uste. Beste urte batez hola dotore bezala, gero ja ohitura hori utzi genuen. Sorpresa izan zen niretzat, ni pentsatzen nuen arian saria kanpoko jendearentzat eta jende famatuarentzat izango zela, baina bueno, oso eskertua nago. Hori nire hemen egindako lana eskertzeko eman ziaten lehenengo saria eta poz-poz. Bai, zaletasuna, agian gazte garaian igual emozio gehiokin hartzen zenun, igual festa hasiera, ez? Orain hasten dira eta jazta, hasten zara eta jarritzen duzu, ez? Martxa hartzen duzu, eta amalau ailegatu da, baina. Baina, bueno, zaletasuna beti hor da, Oraindik ez naiz nekatzen 6-tik 14raino. Egia esateko orain lehengoko gau pasak ez ditut egiten, ez? Lehen agian jarautakin tokata goizeko 3:00 lauetan bukatu eta pote pare bat eta dianetara jaten zinen Pamplonesakin ez, dantzatzera, baina saioa bukatu eta etxera, deskansatzera. Festa hasiera txistulariekin eta Pamplonesarekin batera gaintza biribilketa hori jotzen dugun bitartean, oso momentu polita da. Gero beti txantxetan esaten dut, niretzat oso momentu berezia da. San Fermin egunean prozesioa bukatu eta txistulari jantziak entzea, ze dira oso jantzi beruak eta orduan hori beste momentiko bat izaten da niretzat. Baina beti sortzen da sorpresaen bat eta momentu berezien. Aukera izan ez gero, beti joten naiz laguntzera, musika jotzera, gehien bat musika jotzera balin bada, hortako beti pres, ez? Eman dit lagun asko ezagutzeko aukera, leku berriak ezagutzeko aukera, eta musika berez naiz entzuten edo naiz jotzen gozatzeko aukera eman dit. 2003 deitu duz oraintxe bertan. Batzen zara ez? Hori zen zure erantzun gaile automatiko ditzen genuenean etxera eta ateratzen zena. Kaixo Mitxo, bi gauza esango nizuke. Hore batetik lehena hori, ia guatzen zaren, baina zinta bat grabatu behar zenuela, kaset bat, dantza batzuekin, esaka eta bakak, niri emateko. Hori da, duela 40 urte, ez da guatzen zaren, baina eraman behar roen soldaduzka, zegoenean. Eta gero bestaldetik esango duke, eskerrik asko Mintxo, oso mutil jatorra zara, beti izan zailako hor, eta gero musikari ederra zara, baina askoz gehiago pertsona eder bat zara. Eskerrik asko Mintxo, haupa! Dantza taldean oso persona aktiba izan da, dagoenetik eta lagun hona eta
maitagarria. Oso sorpresa handia izan da bideotxo hau, eta, esango diot, grabatu behar nizkion gauza horiek, seguraski Spotifyben entzuteko izango duela. Eskatu zizkedan, soldaduzkan zegoenean, ez dakit dantza batzuk, ez dakit horren saiatzeko izango ziren, edo horren. Eta oraindik horreitzen da, bera, bai, buruan sartu du. Angel, esan behar dut, segitu gola beti, eta aktibo, eta kantari, eta alaia, eta urte askotako lagunak, betirako lagunak izateko.